ona, ezin da gehiago eskatu. Ez da bestari behar. Hori da Miluze zoriontasuna, hitz baten. Oier Aritz, etxeko giro aipatu eta etxetik, zuzenien, Donestebetik, Miluzeko platora. Aita semeak, ze moduz, Oier? Ongi. Ongi. Gero, zer bukatzen dugun. Hori da, hasieran ongi, ia gero ze gertatzen den. Bosgarren eguna, Aritz, zuentzat, zakutxu bat eskuratuta be, bai, ondo, arrakastatxu, bestak beste 4.456 euro bilduta dituzu, Wow. Eta gure supertxapeldunak zarete momentuz. Eutxi horri. Momentuz eta eutxi horri, garrantzitsua hori, ze aldamenean dituzue Lander eta Maren ere, zeanitarrak, kuadrilako lagunak, bigarrenez gurean Miluzen, zer moduz gaur mutilak? Gaur lasaiago, ja. Lasaiago? Bai. Ze aurreko saioan izan genuen, urduritasunetik pixka bat, eta oso apeka ere aritu ziren. Maren, gaur ondo zaude? Bai, gaur bai. Bale, egin nahi dizut coaching pixka bat. Esan? Oiukatu ozen eta garbi, mesedez, esan, gaur Miluze irabaziko dut. Gaur Miluze irabaziko dut. Txalabera bat, Maren, irabaziko! Ondo. Coaching denetan, Coaching, ja. Personajik jango zaitxu, Azkenerako, gertatuko da. Aino Arantza Mendarotik zatozie, gure bikote barria. Bai. Ongietorri, kuadrileko lagunek, Bai. Arantza da badakigu zer dan Miluzen egotie. Bai, oindala 15 urte. Egon ginen, 15 urte, aurrekoan. Guau. Eta, bueno, Mendarotik gatoz, baina ni Itziarren bizinez. Itziarren bizizara orain, Ainoa, 15 urte eta gogoz barriro Miluze ikusteko jaselan dagoen hau? Bai. Orduan ere oso esperientzia polita izan zen, eta, bueno, nire alabak eman digun egurrakin, Ze ondo. hemen agertu beha. Kiroltegiko harrera nahi barren, zabiltz lanien. Bai, horbean. Euskal dantzak eta be bai? Baita. Oso ondo, eta animatu Miluzerako. Bai. Arantza euskaltzale eta feminista, irakurtza Bai, gustatu. bai. Zer zara ni? Bai, pixkat bai. Bai, alkartzare sozialetan jarraitze dut, ageani. Aizpa bikiak. Bai. Bikote, ongietorri. Bai. Hauek ere esan dut eta esperientzia polit bat bizi nahi dugu, gaur ere, bai? Esperientzia polit bat, Miluze, astera doa, guazen! Eta zer da Miluzeko onena, esango dugu, familia giroa eta bar. Miluzeko onena da afaria jaten guzenien. Antxonteleriak eusetien moduen. Parte hartzea, Bai, ikustea. eta txotx garaia izan da, zer daukagun aurretik? Prestatute zauz? Sagardotegi denboraldirako. Prestatute Luzea zauz? eta geroz eta luzeagoa delako, prest nago, beti nago prestortarako. Bale. Bai. Miluzen egoteko casting gogorra delako hemen gure lankidiek, ez da edo nor, Miluzeko kide? Ja, hortarako ez dakit prestoten nagoen, Miluzeko sagardo denboraldirako, ikusiko. Miluzeko zagardo demoraldirako prestago bizara, Bai, bestela ezta? etxera. Oierretaritz, hau gogor datorrelako. Txotx, garaia, hasita, gure sagardo berria, horrela hasten dira, denboraldiak, nordu maira, Ni? pertsona ezagunak izaten dira, hasiera ematen diotenak, txotx, garaiari, iarik eta ondo lotzen dugun, pertsonaia hauek, noiz izan ziren irekiera, ekitaldi horretan urteekin, lotu beharko dugu, guazen denbora. Aimar Olaizola? 2019. Ez? Andoni Egaña? 1984. Ondo, hori bai. Amak taldea? 2019. Ez? Kalakan taldea? 2014. Oso ondo? Olatzarrieta? 2009. Kontuz? Joane Somarriba? 2001. Bai, Ondo hier! Oso ausart, azkeneko hori, Joane Somarriba ere. Sartu delako, txerrindulari hoiak, 2001an eman zion azera, sagardo demoraldiari, Andoni Egaña, 1984an, txapeldun handia. Kalakan taldea ere, 2014an ondo kokatu dugu, Madonarekin bira arrakastatxoa egin da gero. Aimar Olaizola, falta ditzaigun, Olaizola bigarrenak 2009an eman ziolako hasiera demoraldiari, Olatzarrieta zen 2019koa, eta berriena, Amak taldea. Egin dugu txotx, eta sartu dira 3 zuzen, 30 puntu beraz. oso ondo! Ederto! Lander eta Maren, animaliak eta pertsonaia ezagunak. Zuentzat, besteak beste Inglaterrako erregina gogoratuko duzu bere txakurrekin. Bai. Putin zaldi batekin ibiltzen da, bai. Bueno, baditu, animalia gehiago, gure pertsonaiak izango dira nordu maira. Ni. Hartu lekuen, Lander mesedez, aldo batetik pertsonaia ezagun hauek eta bestetik txakurrak. Eta txakurri zenak. Zein da zeinena? Ia asmatzen dugun, guazen denpora.
Koni, Vladimir Putin. Ondo? Ondo. Susan, Margarita Bigarna, Danimarkakoa. Ez. Simon, Michael Higgins. Biakatx. Manuela, Elizabeth Bigarrena. Kontuz. Kontuz. Brot, Elizabeth Bigarrena. Lauakatx! Torri Lander. Eta txakur guztiak paretatik kanpo, Oier Eskuzabal txalo jotzen ere hasi delako. Bueno, lehiakideak animatu nahian, eskertzen da hori ere, coachinga egiten, Oier bera ere noski. Elizabeth Bigarrenarena zen Susan, 18 urte zituenean jaso zuena. Gerora izan ditu beste mordo bat ere. Eta izan zituen, hobeto esan da. Brod, Michael Higginsena, Irlandako presidentearen txakurra, Manuela zen Pepe Mujikarena, 3 hanka zituen txakurra, bide batez. Koni, Vladimir Putinekin ondo lotu dugu, famatu besteak beste Angela Merkel izutu zuelako, ekitaldi batean. Simon, Aiztozik gine, bai ez da, bai. jabea eta izan Bai. lotura bat ez da. Simon, Cristina Fernández, Argentinako presidentearen txakurra, eta Elike, hau bai, Margarita Bigarrenarena, eta lauak atxekin, txakur txikirik ez, punturi bat ere ez, lastima. Simon Bolivarren omenez. Bai, izena. Bai. Aino Arantza, pariek osatzeko momentu, ez dakit banaketak eta zelan egin zuien? Nin jugu naiz. Bueno, pentsa osasketaren bat edo Ez. palo laburrena edo. Ederto, aino hartu leko mesedez. Bueno, ez datorkit iruko bat aitaren semearen Espiritu Santu irudiez, ez da? Hiru baten. Hiru hitz batera joaten direnak, alde batean, zerekin lotuko dugun bestien, ikusiko zuia zein dan jokue. Guazen denpara. Baga, Esan, hau zora? baga, biga, iga. onomatopeia. Ez. King, kaunk, kunk, Onomatopeia. Bai, arri, horri, ar, Olasa. Hau parantza. un, blen, ble, Topa. Erto. kau, korikura, Musika. bai. baga, biga, iga, Zenbakiak. Bai. itxu, mutu, gor, Tximino jakintzuak. Erto. Mendarotarrak, fuerte, etorri girela. Tximino jakintzuak. Tximino jakintxuak bai, badago kondaira bat, japoniarra eta egurrezko eskultura bat, tximino bat mutua, bestea itxua, bestea gorra, deneti dago, eta ondo kokatu dugu hori, esan bezala itxu mutu gor kontzeptua, tximino jakintxuekin, baga, biga, iga, zemakien tankera bat bihiru, arri horriar jolasa, ezinbestekoa, zotz egiteko. Nor joango da maira, arri horriar, galtzen duena bertara, ez da? Kau korikura taldea, eta euren musika, hola, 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 izola, eta beste bat arrakazta kaleratu dituzelako, unble, hobeto esan da egiten da topa egiterakoan, eta kinkan kunk, kolpearen onomatopeia irukoitza, kinkan kunk, 6 kolpe, 60 puntu! Antzintelleria. Esan Iliaski Serrano. Datu bat emango etxut, ez dut galtzen inoiz nik honetara. Venga, azkar, Dugu azkar. bat, Arri, horri hor. Bat egin du, etxan hor bat, Bueno, Ez ditut esan, nik ere ez du batun segula. amaitu behar zen ratxa positiboa. Berri bat hasi delako. Ondo. Eta ratxa kontuak aipatuta, Oierretaritz, bueno, abiatu dugu, markagailuan 30 puntu baitugu, baina gehiago ere nahi genituzke. Estrategia berriari helduta, Oier joango da, Maira? Totuz bai, ala tokatu data, totuz Oier, hartu lekua ba, eta aitak adierazitako kontzeptu guztiak, semeak harrapatzen dituen, hortxe denak prest, guazen ba, denbora. Igeri, eskualoia. Waterpolo. Osondo. Paparra. Titia. Bero. Sujetadorea. Ai. Loarretakoa, sono. Aritz, marazkian. Ondo? Amaka. Ai. Bikain. Eta 40 segundo Oier, azken amarratzeko, beraz. Hartu denbora. Zer da hori, Aritz? Inua. Zuaitza. Ez. Sua.
Denpori daue, Oier? Ostoa. Baratzea. Bota zerbait aritz? Tomatea. Ez? Landatu. Ogia. Garia. Eta? Imintzio barik. Barkatu. Zereala. Zereala oso, no, hau da, hau! Azkenean, bide luzeago hartu behar izan duelako Oierrek, eta joan gara ja ogira zuzenen eta ogitik atzera. Zereala, azken segundoa sartu delako. Ederto, eskara geratu Cancuneko amakan lasai, danak asmatzen etorri garona, 80 puntu basendo! Eta saiatu naiz nik gaur saio aseratik bertatik, Marenik coaching bizka bat egin, eta gaur irabaztera goaz, eta momentuz puntori bat ere ez. Orain arte, Hau izango darik eta. Claro. Hemen datorri iraultza, eta nork hartuko du lekua. Marenek berak, oso ondo, lehen emandako indar guztia, orain aktibatuko delako. Seguruenik, bai Maren? Tio, ezer berak bat ez bada, isilik, hori da probaren gakoa. Denbora. Jantza, eskorpioia. Ez? Ondo ari da? Tximeleta. Lander, zer da hori? Paso. Marrazki bat, ea. Bidea, errepidea. Marrak. Zer da hori? Paso de zebra. Bai? Zerra bidea hori da? Ea, emintzioko beste bat. Trompeta. Ondo zabiltz, Maren. Baina nahiago du marraztu. Zer da hori? Mikrondosa. Ez, eta mikrondasa. Inondik inora ere. Bota beste zerbait Lander. Oea. Ez da goea. Bera, Maren, ondo zabiltz, lasai. Zer da hori? Lander? Euskien. Bai, eguzkia bai. Hartu lekue. Maren, kortine batzuk. Ondo. Kortine honela? batzuk. Karramarru, atzeraka? Bai. Karramarroa, bigoteak ere egin dizkiota. Burbuila be. Burbuila ere ezakit bai. Maren ezakit zertan ari zen. Bueno. Horrutziko Bat, dugu. mutile, venga, 8 puntu. Zerto. Momentuz gaur, azkenak iritsi eta kontentuen eurak. Momentuz. Ainhoa eta Arantza, 60 puntu da dituzuelako, baina gehiago nahi. Imintzioka eta trebea. Begira, ez esan gabe Ainhoa isil izen Bai, gila. Bai. Mairantza abiatu delako, paperean ondo sartuta. Eta ea, Arantza, zuk ere bota proposamenak. Ea, lauak asmatza ditugun, oazen ba, denbora. Surf, taula. Bai. Surf taula, bikain. Eskaiola. Pero? Apurtuta. Bezu apurtuta. Benda. Benda, bikain. Ea marrazkiakin zer moduz. Sakatu, Ainhoa. Aukeratu, Ainhoa. Ondo. Elau bola bat, elaua. Kukurutxua. Bai. Bikain. Eta azkena. Zer da hori, Arantza? Armiarma bat. Bero. Bero. Zorrixa. Ia Ainhoa imintze barik. Armiarma bat. Armiarma saria. Bero gabiltza Arantza beste ez zer. Hankakin. Bai? Armiarma bai behi, zehaztu behar dugu. Armiarma... Zorri, Ainhoa! Tarantula bat. Tarantula bat, bai. Armiarmetan... Biola. Beldurgarriena, seguruenik. Badagoelako jendea, ez, Enai beldurtzen bereziki, armiarmekin. Ni horrekin ere beldurtzen. Zugiekin bai. Zugiekin asko, armiarmekin, bueno, ikusi arte bat aurrein, klaro. 60 puntu! Ikaragarri!
Itz eskutua. Oierreitz, zer zabiltzia zuen artean? Estrategiak? Bai. Estrategiak. Bai, estrategia maltzurra gainera. Antza. Nordu maira. Ni. Oier, hartu leku mesedez. Bortxe, aita semen arteko estrategia maltzurrak ikusteko momentua da. A ver. Zorde, guazen, denpora. Piztu? Dale. Kilimanjaro? Mendia. Barruan? Sumendia. Zer? Lava. Pospolua? Paso. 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 Kirola? Futbola. Helene? Saskibaloia. Alberdi? Bicicleta. Hiru? Triatloia. Hori bai! Antxoa? Sardina. Vale. Zu? Pena, hartu lekuen. Bai! Hena izan da! Ingenieria? Ingeniaritza informatikoa ikasten ari hitz. Ahora indik ere ez du sinetxiera bat, ez da? Tituloa lortutakoan esango du, bitartean ikaslea. Eta zua ere faltaitza egun. Elementuekin aritu gara galduta, Kilimanjaro eta Pospolo bat beste. Dira, azkenerako triatloia eta sardina. Ondo. Nahiko ondo, 40 puntu, bikote. Lander Maren, hitz eskutu esmatzeko gunean, nordue, maire, hartu Lander lekume, mesedez. Eta iaz azkar, asmatzea ditugun batzuk, puntutxu batzuk, bildu alizateko. Guazen, denpora. Paso. Animalia, Zebra. txikia, Armi arma. asko, Inurriak. Vale. frontoian, Pelota. arropa, Zuria. elekua, Aldagela. Ari! pelotan, Kirola. modalidadea, Pareta. bestea, Trinketea. bestea, Raketa. bestea, Frontenis. paso. Herrian, Elisa. emina, Hartu lekue, Lander. Eta ipatu izan dugu hemen, ozen eta argi esan beharra dauela, berak gerria esan eta honek herria ulertu duelako. Eta Eliza eta lumbagoa zen gerriko mina, eta pala, modalidadea eta frontoia eta ia denak aipatu ditugu, trinketea eta fronteniza eta beste. Eta tira, inurria eta aldagela sartu direnez, baditugu 40 puntu. Aino Arantzan, jolasera etorri zarete? Bai, bai. Babeste Galtzeko aukera bat. ikizerrez. Babeste aukera bat jolas egiteko, no? Bai. Maira? Aino. Aino hartu leku mesedez. Ainoa jarrizu, Arantzaratona. Bai. Bai. Gaur bere txanda. Erto. Urrunguan igual neria. Berba bakarra. Venga, garrantzitsu hori. Guazen, denpora. Paso. Mapak Planuak. ikasteko Atlasa. orokorra Bota zerbait Arantza? Arantza esan zo zer. Paso. Baratzean, Barazkiak, Popeiek, espinakak. Vale. No. telebistan, Hartu leku, Ainoa. Egia da, eta ariketa beti izaten da zailtxamarra, ez ziren xamurrenak ere, zentzumena, ondorioa, tankerako kausa eta ondorioa izan zitekelako. Geografiak ies egin digu, atlasean eta bueltak aritu garelako. Eta Kristal, telenovela. Begira, izenez ere. baina telenovelaik asko guk. Jo, Bai, ez da, errepertorio oso zabala daukazuelako. Bai. Bueno, espinaka sartu zaigu eta 20 puntu bikote. Ondo. Markagailuak momentu, zikus egingo dugu trebaren berben aurretik, nola dagoen egoera. 150 puntu, Oierrek eta Aritzek. 60 puntu, Landerrek eta Marenek. Ainoak eta Arantzak 140 puntu. Eta triboren berbak datoz, zate joka. Eta komeni hauei atik zabaltzi beti. Da batzuk barrure.
Etor daitezela, markagailura. Oier, guazen, lehenengo dator, denbora. Neska edo mutil ederra oinatin. Jota ona. Etxeko oinetakoak bastanen. Mantuflekak. Patxada handikoa Bermeon. Jota. Neska edo mutil ederra oinatin. Jota ona. Etxeko oinetakoak bastanen. Mantuflekak. Patxada handikoa Bermeon. Debrientxo. Lander? Neska edo mutil ederra oinatin. Jota ona. Etxeko oinetakoak bastanen. Mantuflekak. Patxada handikoa Bermeon. Jota? Kosa. Neska edo mutil ederra oinatin. Jota ona. Etxeko oinetakoak bastanen. Ene frakas. Bai, patxada handikoa ene frakas zen. Baina argi geratu da, oinatiarrek eta gurean izan garenetan entzun izan dugu. Jota ona xauki. Jota ona. Bueno, 10 puntu. Jota ona. Zuentzako, motilak. Itxaron. Entzunzu... Ez nitaz, eh? Ez, idazki. Oinatin entzunzu bat emati edo... Ez. Neu oinatiko plazatik da danak. Esaten du, bate esango zuela, baina nik entzun besteetaz, eh? Jota ona xauki jaski, esaten zuten. Bigarren taula. Triboren berbetan. Lander, azteko prest? Bai. Bazen, denbora. Obalatua. Biosbera. Obalatua. Albarana. Obalatua, Ainoa. Arrauskara, Moskorra, zestoan. barkatu, Moskorra, zestoan. txaparroa, Obalatua. Arrauskara. Moskorra, zestoan. Kurioso. Oier? Obalatua. Arrauskara. Moskorra, zestoan. Edarra sakatu. Obalatua. Arrauzkara. Moskorra, zestoan. Albarana. Beratia. Biosbera. Bainu jantzia zarautzen. Txaparroa. Bale. Oiko hori ere zarautzen. Txaparro hartu eta busti bat hartu. Ala esate dutelako. Zoragarri, buelta garitu garelako kontzeptu berarekin albarana zen. Mozkorra, albarana. Hori ere, sinatu egin behar da askotan eta zoragarri Arizek azkenean 3 zuzen eman da 30 puntu. Ainoa Arantza, zemokin atzeko gara, 3. taula bepraz daukagu. Venga, Ainoa, sorte hor, badator, denpora. Nekatu bidanko zen. akeitu, Erortzeko zorian orono zen. atxulitoki, Nekatu bidanko zen. Akeitu. Erortzeko zorian orono zen. Enblangoan. Ulergaitza. Adiezina. Kosta la kosta luzaiden. Atxulitoki. Zikina, lizuna. Ahatxa. Koitoa, zornotzan. Izkepota. Edertu! Eta koitoa esan da, ja klimaxera heltzeko da ginenean, denbora bukatu zaigu, baina ordurako 6 zuzen eman da Arantzak 60 puntu. Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, 180 puntu. Donezteden, zean urin 70 puntu, Mendaron 200 puntu. Eta bigarren saioan, zean itarrentzat, Lander eta Marenentzat, bukatu da luzeko ibilbidea. Ze mutilak? Pena. Fuerte hasi gara edo asmo honez behintzat, gaur bai eta lasaiago geundela eta egia lehiakideak ere zirela bromatakoak tokatu. Ez. Alandabe, Lander, Maren, esperientzia barri bat, Maren? Ondo. Etorri, hasierako, bueno, ideia bete eta etorri geugaz. Ondo? Pena izango du Landerrek, eta bere lagunek batez ere, aipatzen zenuelako, irabazitako diruarekin kuadrilla afaltzera gonbidatuko te zenuen edo. Karramarro batzuk edo. Asmo hori zen, hori da. Bai. Ze ingo dugu orain? Bakoitzak ordaindu bezala berea? Bardin segidu. Auri, Bardin segidu, ederto. eta gutxita. Apa, Lander, mutilak, Maren, eskerrik asko. apazuek. Agur, agur. Eta Ilazki gaurko zazpikiari paso man aurretik. Venga, ba, rebantxa txiki bat. Arri horri ar. Venga, Arri, horri ar. Jo, bai, irazi du. Bai, bai. Txalo, bueno, joder. Eta
Honek bidea zagotzen digu hirugarren baterako. Vale. Ja, gero izango da, kaso. Erne, aurrena galdetu behar dizu dalako, ezagit bezero leiala zaren zu, beti kafetegi berera joatekoa, taberna berera. Gustaten aztez leku batzuk bereziki. Eta iazki, betikoa jarriko dizut, eta bar. Ez hori bereziki bai, leku eta Joaten zara. Bai. Bueno, noetan, taberna batean, bezeroak eta leialak direnak ez dituzte ondoegi tratatu, ondoegi hartu, marketing kanpaina eskaxa dau, anoetako taberna batean ikusitako kartelak honela diolako. Bezero eskaxak daudenez, itxi beharrean aurkitzen gara. Esan nahiko zuten, ostegun gauetan, bezero gutxi edo etortzen dela, baina gainera bezero apurroiek egin dituzte epaitu. Zarete bezero eskasak, bezero hobeak nahi ditugu. Ez etorri poliomenta bat hartu. Hori da, etorri eta hi parranda, beze. Etorri eta behintzet bokadillo bat hartu. Deialdia, anoetako taberna ontara, Joan, Joan, bere akatxiki bat egin dute eta bezero eskasak, ala joan zaie. Eskerrak guk eskasik hemen ez ebez, lehiakide bikainak bigarren fasera pasatuta. Txalo bera lehiakide! Oierretaritz, oso ondo, Ainhoa eta Arantza, ondo, etorri eta pasatu, ondo, helburuak betetzen gitxik-gitxike. Erto, zero, zuen merkagailuetan. Puntua pilatzen aztera goaz, aita semeak, Oierretaritz, definizioak, badakizuen negozioa nola funtzionatzen duen. Bai. Baina hauek berriak dira. Eta ea probatzen dugun, izkiak lagun izango ditugu horreta. Beldurri gabe, biok prest? Batzen ba, denbora. Sagardotegiak gustuko zituen Hernaniko bertsolaria. Kirrita. Bai, sagarrak biltzeko erabiltzen den makila. Kitaia. Ez da kitaia, baina segi probatzen ariz, mesedez. Kiteia, Ez? Bota? Kiria. Kiria ez da? Beste zerbait? Kilia. Ez da kilia, kizkia, baizik. Sagarrak bildu ondorengo multzoa. Meta. Ez da meta, baina... Zota. Ez da zota. Leta. Ez da leta. Lota. Leta. Rata. Rata ere ez, eskerrik asko, ez. Mita. Sagarrak bildu. Sata. Ez, sagar... Aurtengo usta. 16. mendeko dolare baserria. Probatu, Aritz. Aitak bezala xe. Egu. Ez da egu. Aguatu. Igartu behiti. Sagarrak biltzen hasten diren hilabetea. Iraila. Iraila, oso ondo. Eta edariaren alkohol eunekoa. Baina, oso ondo Oier. Hori da espiritua. Uta, rata, puta, bota behintzat. Bi, zehazte, 20 puntu. Venga, guazte. Komentzio txiki bat emango dizuet, igartu behiti baserrira joateko. Polita lekua. Eta ikusteko ederra lekue, eta oso ondo zainduta Euskal Herriko baserri zarrenataiko bat, eta bertan ikusten da, sagarrak eta nola egiten zuten Tradizio hori guztia, eta bar. sagardori eta ederra. Ainhoa eta Arantza. Ertoneskak. Ea definizioen usta zer moduzko datorren. Ulertuta ez da, Ainhoaren zat lehenbizikoa, Arantzaren zat bigarrena, eta baliatu zuek ere, izki horiek. Eta probatu, guazen ba, biok prest, denbora. Sagardo litro ugari batzen dituen ontzia. Upela. Upela, sondo. Sagardoa upeletik kanpora ez erortzeko ondo jarri beharko duzun objektua. Bai, upelaren parean. Zientzia da, baina, zein da. Oso erraza da, Arantza, badakizu. Upel parean zegartzen da. Basua? Bai, edalontzia. Sagardoaren hiriburu bezala ezagutzen den herria. Astigarraga. Astigarraga bikain. Sagardoa ondo botaz gero aterako dena. Txinparta. Txinparta, bikain. Eta gazta eta intxaurrekin batera ekarriko dizuten postrea. Gazta, intxaurrak, Txaurrak. eta? A ber. Bai? Ainhoa? Ama. Gazta, intxaurrak, eta? A ber. Zer? Membrilloa. Membrilloa, oso Bai, do. ama. Sagardotegira joateko ohiko garraio bidea. Autobusa. Bai, sagarrak zanpatu eta zukua atera eta gero geratzen den ondarra. Patxa. Patxa, zoragarri! Ertoneskak, ondo. Membrilloa! Ondo, 60 puntu zuen merkagailura. Eta... Zagar dauen. Zagar daue. Zerona. Eta membrillo ere, bai, nahiz eta... Zagar dauen. Zagar daue. Bai. Bai, Euskaldune, Asturiasekue, inglesa, Denak. danak. Denak. Dultzi haue, garratza haue. Oierrek dio! Oierrek ja... Euskaldune, Dulce. Ez. dultzi ez, niri bai. Aukera. Bai, Txinparta duna. aukeran garratza haue guztoko, baina dultzi be, erto.
Ba, oso ondo. Garratza Eroglifikoak nolakuek aukeran? Bai. Garratzak, askotan, eroglifiko garratzak. Dultziak. Kasu honetan bai. Eroglifikoetan ja, dultzi gozuek, xamurrek, Ea, ba. ia nolakoak diren, lehenengo garator denpara. Infinitua da, Eskola. ez da eskola? Ze eskola? Auzitegi. Unibertsitatea. Bai, Unibertsitatea. bale. Unibertsala. Uni baderantzunen esati, bekoak zer egiten du. Hitza. Uni- Unibertsoa. Bale! Zondo! Unibertsitatearen laburdur hori, Maialen Lujanbio bertxotan, unibertsoa, ederto. Erreparatu egin bartzaiola pistari ere, infinitua da, uni hasita. Unibertsoa. Hori ez dut ulertzen oso ondo? Infinitua da non kabiten... Jaro, hori da, Ba. gauze bat. Afalostean askotan horrelako kontu ez hasita. Jo, ze movida hau, Gau infinitu. Infinitua. Bale, bigarren eroglifikoa, denpora. Urtarrila hasieran jarri ditut, bai? Helburuak. Helburuak, bikain! Ederto, belko zueta. Bel, atxora itxik aldatuta. Eta buruak, helburuak. Urtarrileko helburu bat, Aritz. Gehiago ikastea. Gehiago ikastea, oraindik. Oier. Infinitua delako, ezta? Emaitza honak ateratzea. Ondo. Bueno, biak helburu berean zentratuta orduan, ezta? Haze presioa, Aritz, animo. Zagi, maite mintzea edo... Bueno, Edo... hortarako. Bueno, igual... Igual, bai. Parkatu. Kontuz. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Badator. Petral, zikin urde. Erregaia. Ez, zer dago, ikue? Ibil alua. Arraioa. Alua. Arraioa. Egin, eragiketa? Arraioa, esan duzu, oso no, bai. Arraioa, bai. Zoten zuten ezer. Membrillu neuk. Membrillu neuk ez duten zuten ezer. Garraioa jekenduta, arraioa, ederto. Arraioa, Aurre arraio. demontre. Gaur arito ondo, Oier, Gaur ere bai, parkatu. arraioa, Bai. irua zuzen, 80 puntu. Bikain. Ondo. Eroglifiko neskak. Bai. Ondo edo... Ustez ondo. Ustez ondo. Etxetik oso ondo. Vale. Ederto. Etxetik oso ondo asko da, Bai, bueno. Ondo. Bai, etxean ikusten ez zirenak, hemen ez zira ikusten. Ja, Seguro. hala. Venga, neskak, Zertegon, lehenengo badator denpara. Arabako udalerria da. Bai. Amurrio. Bai, bale. Ederto. Txita batek azideztik amaitu amu bat. Eta Rio... Venga, esan zeu. Rio de Janeiro. Hola, esan horrelako bai, ez dut, Oso, baina, Karo, portu esadatik. bai. Bai. Cristo gay eta... Ondo. Oso ondo. Interesgarriak. Ba batetik bat. Ia bigarrena. Denpora. Aio Pelaio eta... Agur. Bai? Benur. Agur, Bale. Benur. Oso ondo. Gure zazoetua. Antza, ondo. Bai. Agur Benur guk esaten du. Agur Benur hori da, zeilarraren, laburdura. Argentum, agur, urre, eta Benur. Charlon Heston, claro. Ze flowa, Aio Pelaio, agur benur. Aha. Ja, utzi duzue, hori, edo erabiltze duzue oraindik ere? Bueno, pixka bai. Bai? Lehen gehiago. Lehen gehiago, Bai, gazteek eta zer diote zuek, agur benur, Aio Pelaio. Ez. Ari dira begira, esan ez, zein zara nire osaba utzi pakea, bezez. Txalo bero bat, Hernaniko institutuari bena, Baukeran, ni nahi zauta agur Benur. Bai. Aio Pelaio baino. Ja, agur benur. Bueno, ez dakit. Eta jan jogur, horrekin ja. Wow! Mikroa lurrera bota. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Badator. Eguneroko ogia izan behar luke. Berdintasuna. Ez, berdintas... Zein da hori? Bai. Soni, berdintasunean, berdintasuna agurtzen. Beste zeo zer? Zunak. Agur. Ederto, ondo. Bai. No. Egon gara, arantza zeu sufriarazten. Bai. Zeu Ontzat ematziteken azeratik, baina... Berdin, ta, eta... Risisunak. Hori ba. Erresuma Batuko lehen ministroa, Miluzeko gidoilari taldeak maite zaitu. Zeure poster bat daukagu. Askotan agertzen da sunak. Redakzioan,
Zunak. Venga, Eta polita, Ederton. arantza saiakerak egin da, ondoan Ainhoa. Nik ez dut ikusi. Ez, Baina agertu da, eta irurekin, 80 puntu zuek ere, bikain! Eta badatoz orain, Oso ondo, Zaldi Bihurriak, bai, interesgarri dago, kontua momentuz, ea atzetik goazeta, Oierretaritz, puntu batzuk pilatzen ditugun. bueno... Bihurri etorri girelako esaldiak askotan, ea aurre hartzen diegun. Ados, biok prest, goazen lehenbiziko antolatzera, denbora. Aukeratzeko? Ez, Kalitateri. ez, Aukeratzeko? ez, Orduan? ez, Komeni? ez, Erosotasunari. Batzuk? batzuk aukeratzeko, Kalitateari? ez, batzuk aukeratzeko, orduan, Kalitateari ez, erreparatzea? batzuk aukeratzeko orduan, Erosotasunari? ez, Kalitateari. ez, Komeni da. komeni da, hori bai, komeni da, Eta besti Gero. entzun du. Tasuna, kalitatea, Vale. ia, lehenbizikoa, denbora azkampo, bokalekin, hobeto seguruenik, goazen, denbora. Bota? Bakarrikan. Ez bakarra... Bakarrarekin. Bakarrarekin. Ez. Ez. Ezean? Ez. Ezean? Ez ondo, bakarrarekin. Zoaz inora. Inora. Beti behar da lagun- Behar, laguna ondoan. beti behar. Da laguna Ez da, ondoan. beti behar. Du. Laguna ondoan. Oh! Na. Sentitzen dut, oier, ia pikutara bidalin nau. Behar da, ez, du. Hori ontzatzen beharko genuke be, bai. Ba, ez, Garbina Bihurrin. Epaile, Zorrotza da. Zaldi Bihurrietan, bai, Vale. kontua gero berari eskatu, eh? Bai, Kontu neuki. Baina esaldia hortxe... Bakarrarekin esku daukazue? zitza. Gogoan hartuta, ez da? Ez, aztu zai, esaldia ere. Bueno, guazen hirugarren harrapatzera. Biok prest, pega ba. Denbora. Euskal Herrian. Euskal Herrian, ez, Asparnen. Euskal Herrian, Lehen ez, lantegiek. ez, Sortu? ez, Ekoizteko. ez, Asparnen. ez, Hauek. hauek, ekoizteko, Sortu ez, ziren. ez, Asparnen. hauek ekoizteko, Asparnen. Ez. Lantegiak. Ez. Sortu ziren lehen. Eba, eba. Lehen lantegiak, oier, lantegiak azparnen. eta esaldi Bihurriak. Boxeo izarretan gaur, Oier eta Garbine. baita ere, hau ez aurre. Oierren kontra neukan. Bai, ez bada. Ba, ez bada. Y lasaian. Egite ditu lanak horrela oso azkar, baina esaldiak ondo osatu gabe aurrera jarraitzen dugu. Ozen hitz ez hitz. Eta ez esaldi guztia boro biltzen dugun, bai? Laugarrena bai, bokalak. Denbora. Perretxi? Ez da pe? Ez da pa? Para. Ez da pa? Porro. Terre. Ez porrotx. Porrotxinak? Porrotxenak. Handiak? Eta? Zanoi dira, baina. Bai, zer, Koloretsuak. Koloretakoak. Zanoi dira. Koloretako ametsak. Ez nanakoen. Puntuarik. Ametsa gaizoa, kasu honetan, Ja, Puntu oier barik. txistuka ere hasi da. Zerbait egin behar dela eta. Oierrek esango ez da zuzuk, lau umegaz etxien, zema porrotxe eta pirritx entzuzuzuk. Zenbat argazkituanik porrotxekin. Bai, Laguna hauzu. Ni maite dut porrotxe. Nipe bai, Bai, Euskal Herrian maite dut. Nipe bai. Txalo bero bat porrotxen Nipe bai. Nipe pile bat argazki dagotez porrotxe baz, Pile bat. Ome barik, bizibok bai ondo. Punturik ez, galdetu egin behar dugu, komodina jokoan. Oierraritz, zeri buruz ari gara? Oinetakoak? Oinetakoak, ikus dezagun. Venga, ba! Oso ondo! Komodina eskuratu dute, ondo, oierreketaritzek. Puntuz eskaz, baina komodina lortu dute. A ver. Haino, Arantza, aurre hartuta zabiltzate dagoeneko. Bai, Baina soka gehiago luzatuko bagenu. Bai, hobeto. Dana berko jata. Bai, ez da? Bai. Bagozen, esaldi Bihurrien bila, lehenbiztikoa, antolatu egin barra dago, ea lortzen dugun, denbora. Eduardo Txillida, Eduardo Txillidaren, Ren. eskultura, ez? Laguna. Laguna. Laguna zen. Laguna, laguna, Eduardo Zen. Txillidaren ez, laguna, laguna, Izan zen. izan zen, Eta eskultura eta, bat. ez, eta, Eta. Ark. ark, Egin Eskultura zion bat eskultura egin zion. bat egin zion bai! Vale. Ark, kultura bat egin zion, bai! eske, Txinida y eskultura. Eta oier, eta aritz bezalean, Dios! Hauek bai, hau bai, lortuko genuken, ez da? Ea bigarnare. Venga, beti destina, venga, bravo, ez.
Epa, zu pikerin nahi hemen. Dena gara lagunak eta. Baina badator bigarren esaldia ere bokalak. Guazen, denbora. Oso, Ez eta gero bi bokal. sei, Sei. Te aurretik bokala? Ataleko telesail bat, telesail jaso. bat. Ez da jaso? Sei ataleko telesail bat? Josi dute, haren, Haren? bazterren, Ez da, haren? Bizitza. Za. Bueno, Baina hemen ere gertu sei bat. ginen. Gertu ginen, bintzen faltan. Eta ari dira, ja. Hipotesiak eta ze ote da, eta ze ote da. Orain atorrela hirugarren esaldia eta antola dezagun. Denbora. Parisen, Ez, Getarian, Kate Horratz, ez. Oial, oial artean. Oial. Artean. Ez, oial. Oial eta Eta Kate Horratz Kate horratz artean, artean. hasi zen. Hasi zen. Getarian, Getarian. baina Parisen ere bizi izan zen. bizi izan zen. ¡Zue! ¡Venga! Erto! Kaldera Erraza, bikaina. Vale. Erraza. Oso ondo. Osatu dugu, bi baditugu. Hirugarren bat. Okalekin. Bai, a ber, Guaze ba, denbora. gure Ge eta gero bi bokal. goi Goi mailako, mailako jostun. Onen. distira, Ez da ti. Ez, Dotorezia. Dotorezia. mesu bat, baten, Mu- bialdu, musu baten, Ez da musu. Mu. museo baten Hori iraun. bai. Zeo bai. Zeo. badaki uzin. Bueno, entzun dugu. Bai. Ondo. Vale. Bi, 60 puntu eta neskak. Eduardo Txillideren laguna izan zen eta ark eskultura bat egin zion, Oial eta Kate Horratz artean hasi zen Getarian, baina Parisen ere bizi izan zen, nor da bera? Valenciaga. Valenciaga. Cristóbal Valencia, ikusten zagun. Oso ondo! Komo dina neskak, oso ondo. Oso doktore, zango genuke. Valenciaga bera bezalaxe, eh? Museoa, noski. Getarian Getarian eta bertan. saiataleko telesaila ere egin diote, ederto. Harri, ba, honelaxe daude kontuak, Oierrek eta Aritzek 110 puntutako moina, Ainoak eta Arantzak 210 eta komoina. Ba, puntuak horretarako daude, batzuk bildu eta beste batzuk aldala lapurtu. Sokatirera goaz. Oier eta Aritz, Oier prest lapurtzen hasteko? Bai, Ondo. saiatuko gara. Bai, puntuak aratu nahi biliko direlako orain, komodinak ere, bueno, bere abilgarri, zeuen eskura. Venga, mutilek, zeukin hasiko gara, Guazen, denpora. Mikel Laboak New Yorkeko Broadway eta zein kantoi aipatu zituen Gaberako Aterbea kantuan. Bosgarren, ez. 26. 26. Zein letra ageri da Belgikako matrikuletan? B. Bale. Aino Arantza denpora. Non ospatzen da Hilbeltza literatur jaialdia urtarrilean? Bastanen. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Zenbat aurpegi ditu pertsona faltsuak? Bi. Bale. Aino Arantza, denpora. Zenbat kilometro ditu Gibraltargo itsasarteak? 5. 14. Zein animalia agertzen da Alemaniako banderan? Lehoia. Ez dau? Animalirik. Ze kontinentetan du jatorria buganbila landareak? Australian. Hego Amerikan. Ze hilabetek du izenik luzeena? Paso. Urtarrila. Nola du izena Durangoko kafe antzokiak? Plateruenean. Bale. Puntu asko, kontezkigu. Bai. 73 zehazki, horrelako kasuetarako, Komodina. komodina ere, badago, Oierrek eta Aritzek ere badute, jarrai ezagun. Oier Aritz, zegoen txanda, denpora. Zenbat etapa izaten ditu gizonezkoen Euskal Herriko itzuliak? 5. 6. Zein hiribururengatik esaten da marko paregabea duela? Komoina. Donostia. Donostia, zezaten da hori, bistak eta inguruak, eta... Komodina erabili dugu, eta ondo erabilita, 74 segundo aurretik, Ino Arantza, aurretik zoazte, eutxi puntuei, eta gogoan izan zuek ere komodina guazuela. Neskak, denpora. Erakunde publikoetako zein sail arduratzen da aurrekontu eta diru kontu ez? Ogasuna. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Zer aztertzen du Eusko Jaurlaritzaren ikuspegi behatokiak? Paso. Immigrazioa. Europako zein hiritan dago Bolshoi antzokia? Mosku. Oso ondo. Ondo, geratu da denbora, norabide irauli, Aino Arantza, zuena da ardura. Neskak, denpora. Zein hilabetetan izaten da San Simon eta San Juda?
Azaroan? Urria, ze materialez egindakoa da Hans Christian Andersenen ipuineko soldadutxoa? Beruguzkoa? Bai. Oier Aritz denpora, Nafarroko zein herritan dago San Antongo urtegia? Paso. Lesakan, hileaz gain gorputzeko zein atalek jarraitzen dute azten hil ondoren ere. Belarrian. Azkazalak, zein ur jauziren izena du Baztango irratikateak? Jorrosin. Osondo, Eta puntuen jarioa, 20 segundo, Ainhoa Arantza, eta komodoina daukazue. Bai, ontxe. neskak, denpora, 40. hamarkadako zein urtetan idatzi zuen George Orwellek 1984 eleberria? Komodina. Komodina. 1948 urtean, Ondo, eta aseran bezalaxe, 100 puntuko aldea berriz ere markagailuan. 14 segundo, Oierretaritz, bizkor. denpora, ze kolorerekin lotzen da bihotzeko edo esamesen inguruko prentsa? Arroxa. Bai. Neskak denpora, zein da Europar Batzordeko presidentea? Paso. Ursula von der Leyen. Zein da Araban Euskaldun indize altuena duen herria? Aramaio. Denbora! Baina errenta zuen alde zenuten ez, denbora bukatu denerako Oierrek eta Aritzek 121 puntu, Ainhoak eta Arantzak 189. Opa, hortxe. Oier Aritz, ze moduz? Giongi. Ondo? Gogorretorri direla, arerioak. Bai, zautzitu mendaroko. Bai, baina bueno, gero laguntxu eginda be bai. Orduen, lagunetatik be... Aspaldiko laguna. Aspaldiko lagunek. Neu esan, zer rollo nahi Bai, ez da. Bai. Aspaldiko lagunen ondik? Alda kontazu zer? Mendarotik. Mendarotik bertatik. Bai, bai. Bai, Bere... bere... Mendaron bizi izan nintzen. Aha. Urte bat, baina gero udan da bueltatzen izan. Nahitxe mendaroko izan. Batorri dira lagunak, lan zera. Eta onenak etorri, orain, klaro. Egurtzera. Huergan ere jute gina elkarrekin. Ai, kostazo. Bueno. Neu esan, ze lagundi honek. Babito, jazta, aklaratuta, hemen laguntxuk miluzen egiten di, bai aurretik be bai. Oier Aritz, urrengo arte. Eta erne, Miguel Luzerok, Mendaro Arrak gaur iritsi, eta finalera, zuzenean saikratu zaizkigulako. Sokatira ikusi dugun, eta zuk ere pozik, ez da? Bai, oso pozik. Bueno, Arantzak esan du, saio osoan zehar ere gozatu duela. Bai. Hau da, ez da bukaeran arte itxaron askotan gozatzen azteko. Bueno, finalera helduta askoz hobe, 189 punturekin heldu zarete. Horrek esan nahi du ja, enbiziko dirutxoak eta eskuratu dituzuela, 189 euro dagoeneko pilatuta. Baina erne, gaur, zakuan jokoan baititugu, 1.263 euro. Ederto, Oso, ederto ere. zakua eskuratu gastatzeko. Esate Bai, baterako. gastatzeko. Bai, Bai. gastatzeko. Zertan? Lagunekin bidaiatzean. Bai, zondo. Ema lagun? Dazka gaude 6 emakume. 6. Motzak, ja probatu deu bakarri bidaiatzea juten, eta... Nahiago taldean. Azkeneko esperientzia eta geho, 6 berriro... Zona. Bai, zondo. Bai. Mundial. Baia sorte honon, eh? Bai. Zinema-sale? Bueno, Kirol-sale? eta gure fuertiena. Bueno, literatura-sale? Bai, Literatura? hori bai. Hori bai. Bai. Venga. Arantxa batez ere. Bai? Bai, Aber zer arantxa bai. datorren hemen. Ia, irutik bat, zeo zer da? Zakuaren bilagoaz. Neskak, gaurko eremuak. Bueno, Zinema, kirola, literatura. Zinemari, kirolari eta literaturari lotutako pertsona ezagunak. Selkatu beharko dituzue. Vale. Lasai hartu. Hautatu ditugun pertsonak, hauek. Mikel Aillon. Zinemagilea da, kirolaria, idazlea. Idazlea ez buka. Saka. Bai. Dakiunak indiskutiuko dugu pixka. Maggie Barber. Ez dakit. Kirolian igual itxasat ezaguna, baina ez dakit seguru, Zuri, inonez. Bueno. Kirolean, jarri dugu. Carmele Jaio. Literaturan, Bai. Eider Rodríguez. Literaturan,
Asier Altuna. Kirola, bai. Zaun itxezatzu. Asko zuen. Kirola. Kirolaria. Urrengoa, Irene Paredes. Kirolaria. Zaun nuke? Kirolaria. Gure azken aukeratutako pertsona Leire Bilbao izango da. Zinemagilea, kirolaria, idazlea. Zinema kirolatuko nuke. Leire Bilbao. Baina, enau seguro blokeutan opiskat. Zemuz naskak? Bueno, seguruak bi eta bestiekin, Dudas. ba, ez dakit blokeauta bezala pixkat, Bai. baina, bueno. Listo. Seguru bi, Bai, non? literaturakoa bixak, bai. Literaturakoak biak. Bai, Bi bai. izan ikusten ditut hor. Carmele Jaio idazlea da? Eider Rodríguez? Eta bikainak biak ere, Carmele Jaio Gasteiztarra, amaren eskuak, aitaren etxea, eleberrien sortzailea besteak beste, Eider Rodríguez horretatik, eraikuntzako materiala, bere azken lanarekin besteak beste. Nire munduko bi idazle favorituenetako zalantza barik. Munduko, Ondo. Irene Paredes, kirolaria. Ezaguna? Izena? Ba, ez dakio. Izena bai, baina izana ez dakio. Hori da. Zer dala? Esango zenukete? Ba, enaiz ausartzen ezer esaten, ze... Igual kristonan kasartzen. Orduan, Irene Paredes, kirolaria? Bai. Puntako futbol jogalaria, Vale. legazpiarra, Parisen ere izan zen, egun Bartzelonan, ari da. Zinemagile, jarri dugu Leire Bilbao. Ezaguna? Izena? bai, Izena bai. bai. Ondarrutarra. Zinemagilea, Leire Bilbao? Ah. Oh, idazlea! Idazlea, Mikel Aion, Leire Bilbao. Idazlea, Asier Altuna, Maie Barber, Hori da. zinemagileak. Ez dugu saioa borobildu, baina aurreko lanak ondo egin eta batez ere ondo gozatuta. Aranza eta Ainhoa bikain, 189 euro eskuratu dituguta, urrengoan gehiago. Eta zederra izango da urrengoen be, eurekin bat egitea, ze lehiakide bikainak. Etxekuek, eskerrik asko erregatierren. Agur!